Kaixo artista, hemen gaude, 25. kapituluan, Iuñostin. Eta begiratu hiria nola dagoen. Pilo bat gauza daude, ezta? Lehenengo gauza, elektrizitatearekin kontu zibiltzea. Beraz, eguzki plaka batzuk jarriko ditugu. Ezta? Ze ikusten duzuenez, energia falta da. Begiratu zenbat kontsumitzen duten eta zenbat dagoen eskuragarri. Orduan, hemen errotondan beste bat, eta azkena. Eta aprobetxatzeko apainduko dugu pizka bat. Zer jarriko dugu? Honako harri bat? Venga, honako harri bat. Behitu ze polita. Eta berarekin batera. Hauek, bez, a ver. Hobeto banaka. Apainduko ditugu. Zeran ikusten duzue, gustatzen zaizue? Zaren beste kolore bat? Hala, behitu. Horrela polita geratzen da, ezta? Eta ikusten duzuenez hemen nahiko trafiko dago. Orduanea zeo zer egin daitekeen, ikusten duzuenez jendeak nahi du kanpora atera, baina hemen trafiko asko dago eta buelta ematen ari dira. Beraz, horretarako trafikoarena jarriko dugu. Esango diogu hori, errotondarena, baina esan ere egingo dugu, bai esan da dago ja. Ez dakit zer gertatzen den, zergatik doazen ara. Abian izan daiteke... ezin direla aldatu. Horrela agian. Bai, hori da. Irakatze izan da. Bada espada, eta orain trafikoa printzipio sobetu joango da. Hori bat, beste bat, hemen esaten dute, ez daudela errekurtso naturalak. Orduan, kenduko ditugu. Agian akatz bat izan da. Agian hau uretan omen dagoelako, orduan igo dezagun pizka bat. Ikusten. Ia horrela hobeto. Jar ditzagun pilo bat zuaitz. Ia horrela hobeto. Eta errekurtsoei begira ea ez den nahazten honekin batera mugitu dezagun pizka bat horrela eta ea horrela funtzionatzen duen. Probatuko dugu? Ea ba. Lehenengo, industriarena ondo jarrita eta errekurtsoak. Orain errekurtsoak badaude? Bai, dauden. Orduan ea orain doan. Adirudi ezetz. Esaten du ez daudela errekurtsoak. Orduan. Duko dugu.
Eta agian akatz bat izan da. Beraz, guk zer egingo dugu hemen, eskaera dago, dendak eskatzen ari dira. Denda gehiago jarriko ditugu. Hemen adibidez. Nola? Denda batzuk hemen eta hemen. Eta hemen erdian, parketxo bat jarriko dugu. Nola jarriko dugu? Ja sartzen den, bai sartzen da. Egingo dugu trukoa. Eta horrela, baina beak luzatu ditugu. Jendea pospozik egoteko eta zuhaitza jarriko ditugu. Kes. Zekuia bat, hemen. Haneko bat. Ikusten ze ondo? Zoragarri, ezta? Eta ja merkataritza zentroa jarrita eta industria eskaera gehiago dagoenez, hemen bulegoak jarriko ditugu. Zergatik bulegoak? Hemen jendea prestatuta dagoelako eta trafikoarekin pantaila bat egiten dutela. Orduan inguratuko dugu eta skyline bat ikusiko da ziurraski. Zer gehiago? Horrekin batera jarraitzen dute kejatzen eta esaten ez daude erosle gehiago behar ditut, eta hori da merkataritza eta industriaren artean antolakuntza bat egon behar dela. Ulotu zela kutxea, pistino ateiatuan, eguzki plakak dira. Zer gehiago? Beitu hemen, nahi dute zeu zer egotea, jarriko diogu plaza baten bat. Baina plaza bat zuaitzi gabe, edo bestela, hori, aparkalekuak. Horrela posi jarriko dira. Ez da nahiko agian, hala bada. Bai bada, hemen ere bai. Batzutan aparkalekuena ez dut ondo egiten. Mea kulpa. Orduan antolatu behar dut. Ea horrela posi jartzen diren. Eta baten bat gehiago, hemen behan. Baten bat jarriko dugu. Hemen beste bat. Bitu hemen ere behar dute. Zuentzako. Lasai. Parkatzeko. Proposatu. Eta hemen beste bat. Horrela posi gelditzen dira. Ikusi dugu. Eta hemen beste bat. Hemen beste bat. Haiek pozik ikusi arte. Beste bat. Ea poliki kentzen den hori, ea pozik dauden ala ez. Tospa daude pozik, handi bat jartzen dugu. Eta gero hemen ez dagoen ezain beste leku. Badirudi
Horrela pozik geratu direla. Gehiago behar dute. Handi bat itxiko dut hemen. Taka. Horrela posago gelditzen dire. Horrela hobeto? Eta Santa Clara behar dute. Santa Clara Irlan turismoa baldin badago, aparkalekuak behar dira, ezta? Itxaserriaren endoan. Eta hementxe naiz hementxe. Gehi parketxo bat, ezta? Entzatzazki baloi pista bat. Hemen nahiek pozik egoteko. Eta ze falta da entretenitzeko ditu ze ondo. Muile bat. Ez da nahiko? Bada? Pozik zaudete? Venga, beste bat hemen. Baina heldu ahal izateko eta jarri ditzagun etxo nahiago. Santa Claran ura badago, bai. Eta merkataritza zentro gehiago. Nola egingo dugu? Sartuko dugu hemen etxe bat. Hau. Mugiduko dugu. Horrela. Eta hemen, denda batzuk. Nola? Lauki batekin. Zelan ikusten duzue? Apropos? Bale, ban. Eskaerak ondo daude. Baduri etxe gehiago nahi izango dituztela. Jarriko ditugu. Zelan doa ura ondo, elektrizitatea ere bai. Gero, etorkizunari pentsatuta, hemen trena ez dago bukatuta. Etorkizunari begira, hemen hauek baldin badaude, zoragarri. Baina, agian, tren geltoki bat jar dezakegu. Non? Tren geltoki bat jarriko nuke agian hortxe zoologiko bat edo parke bat jarri alizateko. Ala bestela parkea, hemen geltokia dagoene, hemen jar daiteke. Beraz, guazen plana egiten. Eta parkea hau izan daiteke. Hau izango da gaur egingo dugun plana. Beraz, guazen aurrera. Justo geltokiaren aurrean.
Ha? Hau da, sarrera. Zaiatuko gara izaten hor simetriko, ezta? Eta atrakzioa jarriko ditugu. Bueno, urduri ez jartzeko, ja. Ura planteatuko diot. Bestela egongo da gerra ematen. Horrela. Beraz. Hemen dago sarrera. Hemen jarriko ditugu beste aldekoak. Bada espada. Eta ja, bidea. Momentuz horrela. Bere ondoan. Parkinak egongo dira bada espadan. Eta ja, hasiko gara, festarekin. Plaza bat auken. Plaza bat erdian. Kafetegi bat. Dendak nola ez? Eta komunak. Gero ja, azten gara jolasekin. Jolas bat hemen. Beste jolas bat hor. Eta ja azten gara atrakzioekin. Tren polita. Non. Tren polita. Kendo. Zer gehiago. Jarraitzen du. Las tacitas. Las tacitas. Jarriko dugu dana, Barko vikingoa. Casa del Terror. Sartzen. Casa del Terror orain. Dana sartu alizateko. Vale, la Casa del Terror jarrita dago. Venga, los coches de choque. Era un domingo en la tarde. Bueno, choque de choque. Jarrita dago. Venga, la lanzadera. Justo erdian. Péndulo, bai? Hemen, apropos. ¡Yupi! El tobogán de agua. Justo hemen sarreran. Paktoa emateko. La noria. Estoy harto de rodar como una noria. Agian beste plaza bat. Nantxe? Justo? Noria... Bai, la montaña rusa. Montaña rusa guapa. Zer lortu dut. Magneto de las atracciones, jartzen dipen. Vale, el banco. Eta ja kontua da apaitzea. Orduan apaindu baino lehen.
Ez. Mugituko dugu pizka bat. Bidea ondo jarriko dugu. Horrela. Inor, gero gauza gehiago jarri izateko, ezta? Adibidez, hemen gauza batzu daude... Baina, karo, noria bat bakarrik... Ondo, bueno, la tienda de souvenir... Hemen... Kaseta de fuegos, gehiago... Baina, badakizu zein den... Garrantzitsuena... Garrantzitsuena da gero berriro hauze ondo estaltzea. Estela jendea kolatzen da. Bai, entzuten duzuena. Jendea kolatzen da, artista. Eta hori ezin da gertatu. Gaudelako fakturatzeko. Las mujeres no lloran, las mujeres facturan. Ya, no. What the fuck? Ai. Horrela. Eta orain, parkean, ai bai, barkatu, ez da bekatu. Ni orain, parkean, zer? Bea, bueno, gauza batzu falta dira, baina jarriko digo publizitatea. Hauek dena tope. Sarrera egoko dugu. Baitu hau ere hongo gara montu batean. Zorain a ver, EHU. Venga, bai. Horrela. Baina parkean. Ai, ez dagoela komunikatuta, zergatik. Ah, bai. Barkatu. Baina kolatuko direnez, jarri behar ditu. Baina, ez dituzte kolatuko diren. Horrela. Hala. Hala, konponduta. Horrela ez dira kolatu. Eta bitartean, zuhaitz batzu jarriko ditugu.
ez daude? Eta ikusiko duzuen nola tren geltokia beteko den. Ea nola doan. Ituzen bat jende doan, Igoko dugu presioa pizka bat. Topera jarriko dugu. Eta parkea nolakoa da. Igoko dugu pizka bat. Gauza gehiago jarrita. Adibidez kafetegia. Kontua da bakoitzak, bai, entretenimiento, foro. Zer gehiago jarriko du. Honako beste bat. Pero ere hau zuergarria direlako. Zer gehiago. Ezken montaña rusa beste bat jartzen badugu. Inagien ezin da jarri. Izar bat igo, bai, irabazi du. Beitu, ona jendeak etorri nahi du. Beraz, zer egingo dugu. Noski. Etxera jarri. Taia etxe hauek izango dira handiak. Zarata dago hemen? Ez dago. Etxe handiak. Nola dago hemen jarrita asuntoa? Badago zeo zer. Nolakoa da Modern City Center. Modern. Espazioarekin. Eskuntza ondo dago. Beitu nola eraikitzen duten, nola nahi duten jarri. Den eskaera baldin badago. Jarriko ditugu justo parkearen ondoan. Eta gero industriarenak igotzen badu, zuzkoz gehiago. Begira, beraz. Zer egin dugu gaur Ñoñostin? Zer egin dugu gaur? Miniatura ikusi ahal izango duzu, ez da? Begiratu ze polita. Parkea jarri dugu. Ikusiko duzuen nola irabazten duen. Zango da. Gustatu zaizue, 25. kapitulu hau? Hori espero dut. Giratu geltokia. Gero eta jende gehiago, bai. Jendea pospozik etortzeko. Gainera etxe gehiago nahi dituzte. Etxe gehiago. Ikusiko duzu, Hemen agian parkearen bulego baten bat. Haue gainera hemen trafikorik ez denez sortzen berdin da. Justo geltokiaren ondoan. Eta baitu nola igotzen duen, Poliki, baina bueno.
sartzen dira pertsona. Bai, ez da. Jendea pospozik. Zara nasi. Jendea gainera pospozik sartzen da. Inorez da kolatzen, dela. Jarriko dugu beste bat, zeo zer gehiago. Beste etxe bat, del terror. Era un domingo en la tarde cuando escuché tu que... Eta... Tren del cerdito. Esta champena. Pero ya ostro yo vivo. Estoy harto de rodar como una... Ese me da. Vayan. Estoy harto de rodar como una noria. Eta... Plaza baten bat... Arrela ya nahiko txako. Un poco más de souvenirs. Eta kafetegia. Eta komunak. Ni jartzea helbideak. Baina jendea pospozik sartzen ari da, Behitu zenbat jende dagoen. Igotzen ari da. Bai. Igotzen ari da pilo bat. Jendea pospozik. Bezelako hitze itxuzia. Beste bat? Entzun da hor zer. Ez dagoela jendea prest oraindik. Unibertsitatera joan zaretea izue. Jende gehiago izan nahi dut. Oazen. Jende gehiago. Baina hemen ja edifizioak izango dira. Ekologikoak. Denak. Ikusiko duzu eze polita. Hemen... Zelan zen? Bai. Ja gaztuta. Edificios autosuficientes. Eta... Lokal. Hau da. Lauetan lau. Hemen beste lau. Horrela. Ez dakidana da elektrizitatea, bai. Elektrizitatea jarri behar izango dugu. Progresso. Giratu. Zora garrikoa, Aitu hemen falta dira dendak. Dendak jarriko.
Baina dendak bertakoak. Horrela. Beraz, trena hemen baldin badago, beste geltoki bat jar dezakegu, gian kapituluarekin bukatzeko. Hemen. Zein jarriko dugu... Hau adibidez. Jarriko dugu agian... Pizka bat aldatzeko. Horrela. Eta trena mucho. Hobeto komunikatuta baietz. Baietz. Eta industria gehiago. Horrela. Lan egingo dute. Zelan doa parkea. Bukatzeko. Zer gehiago jarri behar da. Hor daude, topera, bizitatzen... Edifizio guztiak ekologikoak, super ondo. Hau gero soterratu dezakegu. Hau komunikatu behar du. Txaka. Kurioso. Hemen bat. Eta hemen agian beste bat. Eta rotonda badago. Baina, hau. Puente Jeremy. Ematen du Gasteizko Vitoria Gasteizko auzo bat ematen du. Zer dira? Pinua, bueno, curioso. Trenak badatu, zea bat. Bai, jendeak nahi zuen, Eta noa doaz dana. Itxera, zoragarri. Jarriko diogu bide labur bat, ezta?
haiek ibiltzeko. Hartzen du 0, baina ez dira 0, Hau ja 3. izarrarekin dago. Gero eta gehiago sartzen ari dira. Zoragarri. Da gehiago nahi dituzte. Bengo dugu hemen apainito bat. Eske denda hauek trafikoa sortzen dut. Ba. Eta hauek galdu dira. Jarriko dugu. Baina gustatzen zaizu ezelako auzoa egin dugun? Aurrela utziko dugu, bideoa bestela luzatuko delako. Utziko dut prezuek argazki poli bat ateratzeko. Eta gauza bat falta zaigu, nola deituko da? Gure Iraldoko atrakzio parkea, nola ez, Iraldo. Giratu zelako ofizinak, zelako bulego poli. Monitzen edifizio bat dago antzekoa dena. Dedeko dugu bere inguruan horiekin bebai, jarriko dugu. Skyline bat sortuko dugu. Parkearen ondoan. Parkearen negozioak daudelako. Hemen agian gero zeo zer jarriko dugu hor ondartza bat edo zeo zer. Utziko dut ideia esazteko. Jarriko dut area. Eta jarriko dut bat bestela ahaztuko zait. Jarriko diot bidetxo bat izazteko. Eta ja. Bai, jarriko dugu beste bat espada. Beste ahaztuko zait. Zein zen el poliplaya. Hau zen el poliplaya. Areiarekin. Beno artistak, beste bat arte, eta espero dut zuei kapitulu hau gustatu izana. Ur!